natura bezain indartsuak, askeak eta ederrak garela, ez da. Hori da elektrizitatea niretzat. Abesti bat baino gehiago da, nik uste dut sentimendu bat dela. Nire funeralean jarriko nuken abestia. Patien ekartzen nagolan bizitzaren zentrora eta perspektiba hartu eta sentidu energia handi baten parte eta niretzako da zer barru-barrutik mobitzen duzte kantu honek. Me emociona profundamente porque además que es una letra preciosa. Berehala konektatu nuen abestiarekin eta zerbait berezia daukalako, ez? Es muy poética. Ahora mientras la estuve practicando en casa sobre varias veces, ze txispa daukagun barruan eta hori mundu hontatik desagertzen danean, gu erabat ez garela desagertzen. Abesti horrekin deskobritu nuen musika egin ezakela nik ere. Ez zuten duen bakoitzean beti hunkitzen naiz. Abesti berezi bat da, nire bizitzan, nire adolescentzian asko entzun duten kanta bat dalako eta ilusio berezia egiten dozku abestionen bertsio berrian parte hartzea. Entzuten eginean orduan estudioan eta kristona izan da. Eta orduan pixkat hori, sentitzen kantu hau himno bat bezala dela eta kristona horren parte izatea. Ematen ari dio dala baita ere bertze zentzu bat, isket elkartasun zentzu bat. La canción del aquelarre moderno. Oiukatu egingo dut munduak azten bana, lurronek askatzen bana. Te lleva hacia una luz que siento yo que es como tu propia luz. Baina uste badala kantu bat niri asko lagundu izan didana momentu horietan barrenak usteko. Es como la chispa que te electrifica para poder seguir adelante. Iruditzen dela indarra, hitz batekin definitu beharko banu. Musika klasikoan increscendo ditzen den termino dago eta nik uste hori izango litzatela elektrizitatea ze izan da niretzako, ez? la música con la letra hacen para mí una canción perfecta. Izenak esaten duen bezala, ez elektrizitatea sentitu nuen entzundakoan. Elektrizitate kantari nire zatitxo bat jartzea oso polita iruditzen zait. A tantas voces, en este caso femeninas, me parece que aumenta aún más el sentido que tiene la canción. Niretzako oso ohore handia da, hemen egotea, azkenean talde oso txiki bateko abeslaria naiz. Sentitzen nahi naiz dana akelarre handi bat izango basan moduan, hemen batu gara pilo bat sorgin. Genetarin bat hanbeste emakume holan batzia proiektu entarako kriston elektrizitatea emoten dau. Oso emozionantia, oso empoderantia da. Eta bestiari horrelako dimentsio bat emotia 25 urteetan, gozada badala. Hainbeste emakumeen artean sortu izan den energia, elektrizitatea bai sortu dugu. Emakumeok ez daukagula hainbeste espazio orokorrean, hau realitate bada, eta gizonekin konparatuta egunero ikusten dut, ez? Uste inoiz ez zehala elkartu behintzat Euskal Herriko hainbeste emakume batera. Niretzat da opari bat, hau horla egiteko autua hartu izana zea maizek. Ezakit, ze ondo ingo nula horrelako emakume boteretsuekin hemen egoteko gaur. Orduan opari bada, gure artean nola elkartu alizatea. Urduri jartzen gaitu, baina aldi berean oso emozionantea da. Bala zerbait oso naturala, simplea, baina askotan ez duguna egiten eta beharrezka iruditzen zait. La unión, la comunión de todas las voces en una voz. Batzuk ja bazeudenak aurretik ez, baina aigeala gero eta gehiago loratzen eta bat estila gazteago dan jendeare bai emakume asko. Gaurko egunak suposatzen dit, niri egia esan ikasketa batez ere. Es saber que luego vamos a estar sumando nuestro pequeño granito de arena a este pedazo de canción, no sé, se me ponen los pelos de punta. Kriston postasuna ematen dit, gauzak aldatzen ari direlako eta gauzak aldatzen ari garelako. Gaur hemen egin duguna inspirikoa da.